Egungo eredu ekonomikoa, xahutzailea, ekologikoki jasanezina eta ezberdintasun sortzailea da. Hernani burujabek alternatiba bizigarri, iraunkor eta parekide bat jarri nahi du martxan. Justizia sozial eta ekologikoa eta planifikazio eredu publiko-ekonomiko komunitarioa ardatz hartuta. Abiatu zenetik 3 urtera, lehen emaitzak ematen hasi da, eta hernaniarren eguneroko bizitzan onurak ekarri ditu. Bizitzak erdigunera ekarri ditugu, estrategikoak diren sektore guztietan burujabeak izateko. Elikadura. Elikagaiak Hernanin ekoiztu, eraldatu eta kontsumituz. Ekoizle berriak formatuz eta euren lanbaldintzak duintzeko proiektuak martxan jarriz. Zaintza. Auzo zaintza programaren bidez, tokiko zaintza sistema publiko komunitarioa bultzatuz. Zaintzaileen lana duintzeko proiektuak martxan jarriz. Telekomunikazioak. Sare irekia eratzeko eta kudeatzeko, azpiegitura publiko komunitarioa edatuz. Konexiorik gabeko auzo eta eremuak baliabide hornituz. Merkataritza. Tokiko ekonomia indartzeko, ekilur moneta erabiliz. Sortutako irabaziak herriaren ondasun bihurtzeko ekosistema bultzatuz. Energia. Energia propioa sortzen duen komunitate energetikoa bultzatuz. Energiaren jabetza eta erabakiak herritarren esku utziz. Etxebizitza. Etxebizitzaren arazoari aurre egiteko, herritarren parte hartzea sustatuz. Bioaniztasuna. Jabetza eta kudeaketa pribatuko basolurrak berreskuratuz. Bertako landare eta espezieak zaintzeko eta zabaltzeko haziak ereinez. Eta guzti hau nola egiten ari gara? Planifikazio eredu berri baten bidez. Planifikazio publiko herritar ekonomikoa. Herritarrek beharrak identifikatu eta hauek asebetetzeko plangintza ekonomikoak egiten dituzte. Udalak sektoreen burujabetza bermatzeko beharrezkoak diren baliabideak eskuratzen ditu eta herritarren esku utzi. Eragile ekonomikoek beharrezkoak diren ondasun hauek ekoizten dituzte eta zerbitzuak eskaintzeaz arduratzen dira. Eta horrela, burujabetzen herria eraikitzen ari gara. Eman pausua burujabetzara. Hernani burujabe.